Durangoko nire aitita mama ziren Eugenia Gerediaga Etxebarria Azkuna, izurretarra, eta aitite be, izurretarra, Fausto Bicarli. Faustoren bigarren abizenarekin enago seguru. Fausto Bicarli, nik usteo jaioa zala mila bederatzi deunean edo. Eta ama mila sortzileon dela rogeita ama sortzila. Eskabat nagusia gauzen ama aitite baino. Aitite hil zan, bueno, eskondu ziren, ez dakit, amamako hogeita zei, hogeita zazpi urpeo zituela, eta bi zebala izan zituzten, ama gurea eta Fermin, bere neba. Denda bat, hasiera baten, aitite okina zan. Jefe palero, parkat, ez okina, edo zinok, jefe palero. Eta orduan, belar okine izan egiten eban lan. Eta biek eskonduaz batera, ba, frutategi bat jarri zuten, gero denda bihurtu zana, denda, ultramarinos denda, normala. Nik amamaren historiaz dakidana da, ba, bueno, oso bizimodu ba, kuadrilakoak eta ez, elkartu egiten zirela izurretan, oso historia kuriosoa da, adibidez zelan divertitzen ziren. Ba, katzontziliotako karrerak eta egiten zituztela gizonak, eta horako tontakeriak kontatzen zizkibu nago baino. Gerra denboretakoak, gerra aurrekoak, eta gerra denboren amamak niri gauza asko kontatu zizkidan, asko. Gogoratzen ez ditu nago baina oso iria biziak ditut, ze baina ume jarri hemen eta esan gotzut, kontatu gotzut. Erderaz kontatu zaz. Nirekin erderaz egite bien, sasoi hartan kolegiora erderaz joaten nintzen, San Frantziskora. Amamaren historiak ziren, gerra denbortakoak nolabait entzun ume, ezaztu ume, gogora dixun, jakin dixun, augustu zua. Nik amamaren nolabait gordailua, ni izan behar nuen gertatutakoaren gordailu. Hori txikitat nik ere jakin izan dut. Kontatzen zidan neu gordetzeko, amak ez izkidan gauza kontatzen, amamak bai.